Bueno. Nola amaitu den, Zema gauza, a ber, ingo dugu repasoa, hirugarrenekoa. Bai. Vale, hola, top, printzesak ez daude. Ez daude? Bueno, Bai, baina originalak The Reals. ez. Horrek, irudiak nahi impactatu zen pila bat. Bai, Ikusi nuen. bai. Eta zu gainera ez zinen egon, baina gu... Hori grabatzen hau zinetela. Bai. Osa, hor baia atzien. Ya está, bota gaituzte. Beste persona nera arropiaz, zer da hau. Nik oina muitzen dut. Bai. Gure estena maravilloso. Hori txen zan, eske... Kontatu dugu. Estena hori. Zizen zen, bale, estena hori izan zen, nik grabatu nuen lehenengo astean, etxean. Igual lehenengo egunean, ze etxea grabatzen da lehenengo. Eta negon hor mailan, sukaldeko mailan, eta Jabiri izanean jarri nintzen nola, eta pum! Hola, eta, no, hombre, zuzendariak hainbestez mugitu, eta nik, serio? Denboraldi guztia hona izan geldita bain. Ya está. Bale, jarriko izute Ainoren audio bat edo zerbait. Olatz? Ze pasa da? Martzelok eunat eta gu guztiok bota gaitu. Ze? Baina beste gertatu da. Alaitz, beste 11 jokalari berrirekin agertu da. Kitxo, ez daukagu ekiporik. Agur printzesak. Guk hori audizue grabau gendun. Ilun ben. A toda leche, ta zuzendarizi, geixa, eta gu, alaitzek ekipo me utzi gaitu. Entzutot emagotzin, ja, gaizki. Meldere transporta momentu horretar eta desastre. Horrible, bai. Nahi berdin, zuzendariak esan ziala, denboraldi hontako eszenarik garrantzitsena. Utsi behar Euskal Herri guztia, hola da, que presio. Eta gainera guk bakarrekin mila, berbain. Mikrofono batek berbain, segu ezka agertzen baina. Zan, desastre. Baina, urten zan, eta jazta. Eta barri badeka, demoraldi barri bat, así que... Eskerra. Korrika hasten ez? Magia? Lehenengo momentutik gainera. Ja. Nik uste nuen eukiko nula denboraldi honetan, igual denboraldi erdia pixkanak agiltzen hasten nintzala, edo igual ekipoakin hasi interesatzen, baina, pues hola, aparte, korrika egiten, eta ez, rehabilitazio bat. Eta errepente irakurtzen, eta arene korrika hasten, eta como que arene korrika hasten da, koma neona ez da bain korrika. Arene korrika hasten da, eta errepente agertzen da. Galde. Super galde. Oh, wow. Gure bihotzeko galde. Nik neukan beldurra, zen nioela zuzendariari, irakurri nunean, ulertzen da, kiston nazkamaten dula ez. Ez dala pertsona hon bat, eta umek hori ulertuko dute ez. Baina ikusi dut, eta lehenengo segundutik esatezu. Gero Iker magisimo. Bai, eta gainera bera harritu gintzen, ze ikusi bazenien urrengo kapituluek eta, karo, berak grabetan dau, eta soltetan dau solako joitak, eta ez dau pentsetan doiozunik erot kapitulu nahi segino. Eta ikusi gendu zenien kapituluek ezaban. Wow, enek izin hain, ez da get. Bai, nazkarri, bai. Ja. Bikinia jantzi eta lokatzetan borrokatzea besterik ez zitzaien falta. Ja. Bai, eta nimetzat ulertzen dela, eta hori, estrenetan asko aipatu dela, holako figura bat egotie, oso garrantzitsu dela umiek eta detektetan jakiteko zer dan txarto dagoena. Bai, total. Ze galder da, ikusiko da, baina momentuz... Zoritxarrez eta galder asko. Bai. Gure inguruan da. Bai. Ni pozin hau, behintzat estrenetan ikusi dela. Bai. Ez dela pertsona hon bat, edo daukala hor... Eta kapituloak aurrera doazen inean asko zoiago, orduan. Bai, eta gainera postik ze jendiek detektau inau zelako edan lehenengo kapitulotik. Eta espero, zuek be, ikusi hostien, detektau izena persona hau ona ez dala. Baina ikusiko da, aurrera goa. Zer. Eta de repente, danen dako da naskagarrize, baina Lili maite mindu da berataz. Bueno, detaile txiki bat. Osea. Nik hor flipatu nun, zintzen irakurtzen dani. Ama, zein izangoa, mutia zein izangoa. Irakurtzen da, ze? Aber zelan evoluzionetan da honek danak, baina behintzet, lehenengo kapituluen jendiek, bai estrenuetan barre asko egin jau. Bai, piat. Bai, eurek azkenien komisidade hori dekelako. Kristana. Ondo komplementatzea. Bai, oso ondo.
Bueno, eta zu? Ni? Bueno, orduan, de repente. Gorkita, bai, me vuelve loca Gorkita. Ez, oza, amaitu gendun, pues, bastante ondo, eta bain, bueno, olatz dau, jota fuego. Literalki, bai. Jota fuego, eta amaieran, bueno, konturatzen da, hainbeste jota fuego, igual. Susto! Sustito. Ez dakigu zelan amaituko dan. Wow. Baina, bai, sustito. Eta, bueno, askok igual ez da ulertu. Claro. Zeba, ez da nileku egeizten, eta ze arazo dekon horrek. Bat ez be parejak itzago zenien. Eta estrenuetan bai, konturatu ginen, klaro, reakzioe ez ala, ze kapitula amaitzen da, ez zait hilekoa geizten. Eta gura arpeiakola. Gura arpeiakola, eta guraso seguramente holan, baina mieko batzuk, hori da. Hilekoa. Zer da, Eta, klaro, bari. Egia da, urten ez dela, bueno, nire ustez, ez da inumentzako orduan, gero ja gaztetxoagoek ulertuko dutela, baina ainumek, eske... Nik uste etxien guraso askok esplikazioak hori da, klase asko berko dira. Bai, marroi txiki bat gurasoen dako, baina, bueno. Baina ondo dator ere, umeek ikastea eta, no sé. Bueno, hilekoa geizten ez daizunean... Sorpresa. Sorpresa izan daiteke aurdun egotea. Ai ba. Eta orduan, Karo, 17 urtekin ez dator ondo. Olatzi ez, desde luego, olatzi ez. Ez. Orduan, bueno, ikusiko da. Ea, ze pasatzen den hor. Jon eta Laitz elkarrekin daude. Jon eta Laitz elkarrekin daude. Ke fuerte. Wow. Nik Laitz ez dut aguantetan. Nik ez da. Eta batez be, ez dut aguantetan, Angela itxalo iteotzat, porque ez dut aguantetan berak oso ondo iten da belako Laitzen papera. Guztiz, bai. Orduan. Bai, nazka bat diozu da oso nadala, Laitz. Angela, zanet. Gaina hasten danean parriz, hor dakagunen erronka, haren egin zuen, hasten dala eta, bai. Presidentea, kartzelan. Wow. Klubeko presidentea, kartzelan. Hori grabatzea ere oso guai. Oso guai. Esan behar, kontatuko dugu, bizkan da ez. Eta momentu super dramatikoa, eski ikustetenan graziti eta zitu, Josua, ezin parra ze, momentu bastante kritikoa da. Baina ez den, amets eta itxaso alde batetik, Ibai eta Ani, negarrezo. Eta zian ezak zer ordu, zan ja oso berandu. Eta azkeneko eszena zan ja danak etxajo marginan, egon guztia grabatzen, hilarra plastatua, tintatu ziaten, marroi ezakize. Eta nahiari ere fleki ere kiziote. Esatanak geunden, kriston parregura, biratu zen niola beste ditan. Gainera, ertzainen kotxe bat, ertzainen kotxe da, nobeda total. Total, orduan tontoan egiten demo guztian, erize bai eskapatzen zal. Orduan, goratzen kriston grazioso eta gu ja, eta behiratzen ondora eta Ibaitane. Hor negarrezko. Koitxa bai, bai. Baina gatu da oso polita. Bueno, gure pertsonaia denboraldi honetan, Olatz, Jota fuego. Jota fuego. Eta punto. Baina, bueno, hori, ikusiko da. Wow. Bai, bere evoluzioa izango da. Nik flipatu nuen, Bai. Nik uste jendea flipatuko gula. Hombre, klaro. Irakurri nuen zen, ze? Eta zu? Ni nago pixat. Desurikatu, beti dago haren desurikatu, ez dago inoiz hor, atope. Aurreko denboraldia baina indar gehiagokin, noski. Baina nik uste motibatzen dela eta nahi du denain futbolan atopeta eta kriston lehetxe hartzen dula. Ez dago berdin, Alaitzek zapaltzen du, ez daki oso ondo ere zen nahi duen, galder da hor eta erortzen da, baina gero jon dago. Orduan, beti, ezakitu. Galdera ikur batekin, haren. Bai. Egia da, hori, lehenengo kapitulu hau izan dela pixkat 3. denboraldiko ekstra bat gehiago, izteko dana, eta hori hasiko dela 2. nire ustez, denboraldia. Bai, trama asko zabalduko die, eta, bueno, ez hautze hau zen tramak, baina... Berri desente. Aktualizazio askokin. Hori da, bai, me gusta. Hori. Osa, ez die barrixek, baina... aktualizauek bai. Oso. Orduan, bueno... Eta beste bide batetik ere, misterio, pixkat ilunagoa bezala dana. Bai. Eta
Ba hori, nik uste jendiek ez da bela esperoko olako temporaldi bat isetien. Nik eren espero. Ez, ba hori. Desberdina da. Baina, bueno, nik uste guztaukoak era eta Bai. disfrutauko da bela. Espero dugu. Espero.